Nafarroako gobernuak langileen estatutua berritu nahi du. Gaur egun indarrean dagoena 1983koa izanik, honen eguneraketa langileen kaltetan izaten ari da. Hobekuntzak ekarri beharrean, murrizketak finkatzen dituelako. Joan den otsailean, 2024an hasi zen negoziazio prozesu bat alde bakartasunez hautsi ondotik, sindikatuei erakutsi ez zieten testu bat eraman zuten bozketara funtzio publikoaren mahai orokorrean. Bidegabekeria honen ondotik, LAB sindikatua mahaitik altxatu zen. Aldiz, UGTek, Komisiones Obrerasek eta FABnak babesa eman zioten aldez aurretik ezagutzen ez zuten testu horri. Otsailaren 25ean aurkeztutako behin betiko zirriborroak atzera pausoa berretsi du. Abenduan aurkeztu zuten zirriborroa are gehiago okertzen du. Estatutu honek ezarri behar dizkigun kalteak zeintzuk diren adierazten hasi baino lehen, erranahiko genuke gezurra dela lanbide karrera estatutu berri honen lorpena denik. 2023an administrazioan egin genuen greba orokor baten bidez lortu zen lanbide karrera eta ondotik Nafarroako Parlamentuak lege bidez berretsi egin zuen. Lanbide karrerarekin lotuta, estatutu honek erabat babesgabe uzten gaitu. Administrazio osoan, lanbide karreraren ebaluazioa negoziatu egiten da. Hezkuntzan ordea, departamentuak erabaki du lan jardunaren ebaluazioa berak bakarrik arautuko duela, langileen ordezkariak kontuan hartu gabe. Estatutu honek aldi baterako kontratazioaren erabilera guztiz abusuzkoa egiteko aukera ematen dio departamentuari. Ondorioz, hezkuntzak esku libreak izango ditu bitartekotasuna betikotzeko. Nahikoa da diskriminazioaz. Irakasleoi oinarrizko baimenak blokeatzen zaizkigu. Estatutu honek abusua legeztatzen du. Zerbitzu beharrak erabiltzen ditu gure kontziliazioa eskubide izan beharrean salbuespen bihurtzeko. Murrizketa onartezina. Gobernuak hasierako zirriborroan proposatu zituen 6 urtekoak estatututik kendu egin ditu. Konpromiso gisa hasi zena plantilla osoari lapurtutako eskubide bat bihurtu egin da. Adi, hau oso larria dela. Estatutu honek administrazioko gainerako A eta B mailekiko jasaten dugun diskriminazioa betikotzen du. Testu berri honek lege bidez egungo osagarriak hobetzeko eta osagarri berriak sortzeko aukera guztiak blokeatzen ditu. Sinesgaitza, baina egia. Ikasturte osoan proportzionaltasun indizearen arira kanpaina egiten ibili diren sindikatu berberak dira orain estatutu berrian indize horren deusestea sinatu dutenak. LABek proportzionaltasun indizea mantentzea defendatzen du, estatutu berriaren murrizketen aurrean gure soldatak bermatzeko. Xantaiarik ez, murrizketarik ez. Lanbide karrera estatututik kanpo garatzea exijitzen dugu. Ez dugu onartuko legez irabazitako eskubide bat, gure lan baldintzak okertzeko trukerako txanpon gisa erabiltzerik. Gure eskubide eta lan baldintzen murrizketarik ez. Guztiontzako estatutu baten alde, informa zaitez eta zabaldu.